Agurterdi Donibane Loizungo Campos Berri pelotalekutik Gran Slameko finala handia jokatuko dute une batetik bestera Goikoetxeak eta Lopezek Beaskoetxearen eta Irastortzaren aurka. Munduan ez dira hauek baino pelotari askoz hobeak, onenetakoak dira zalantzarik gabe bi hauek, baina harrigarriena elkarrekin jarri dituztela bi zumaiarrak adituen ustez aurrelari onena eta atzelari onenak elkartu egin dituzte. Hoi mailakoak dira parean izango dituzten bi pelotariak, baita hemendik kanpora dauden beste dozen erdi bat ere, baina eztabaidagarria da antolatzaileen erabakia eta zeresana eman du. Javier Arkarazo, kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon bai, eta nik esango nuke hau gaintxotxoa, ezta, jenti etorri ditzen eta eurrindeki izan pelotari jepe, Diego asko jogatzen dau, Irastortzak hemen asko jogatzen dau, eta partidu bat era esor pasoletik. Hala ere hemen ez da dirurik jokatzen, behar bada dirua jokatuko balu garai batean bezala partidu hau lukete enpresariek jarriko, horixe da gehientsuenok uste duguna. Bai, hori da, da zelan urtengo luke hori monto eskero dirue, bakiu da, no? Hasi da partida, Iñaki Osagoikoetxearen tantoa alegina, tantoa izan da azkenean, Diego kezpaitu, eusten asmatu, bat eta huts, gorriak aurreratu dira. Hala ere final aurrekoetan, sufritu egin behar izan zutela esan behar dugu. Olaran eta Etxetoren aurka, lehen da biziko seta galdu egin baitzuten 15 eta 14. Gero bigarrena 15 eta 10 irabazi, eta hirugarrenean ere 3 tanto egin zizkieten bostera. Beraz, lanak eman zizkieten, Olaranek eta Etxetok favorito nagusiei. Bat eta huts, Goiko eta Lopezen tantoa lehen da bizikoa. Txokoa nutzitakoa bikaina Diegorena, bana. Bai, hor garbi ikusi da, esputzu zuzaki kentzen Diego, oso eukera asko egiten dugu tantu egiteko, bai, barru ezein zabalera, eta oin ikusi humoruen basalako edartu itxitzen hor barruen pelotia. 33 urte ditu tanto egin berri duen Gernikarrak, metro eta 74 zentimetro eta 72 kilo. Eta aldamenean duen mutil puska hau Erik Irastortza da 37 urte, bidartekoa metro eta 84 zentimetro eta 84 kilo. Iaz hemen neurketa gogoan garria jokatu zuten Aritz Erkiagaren eta Txasioren aurka. Final handia izan zen. Nazioarteko Federazioak antolatutako finala hain zuzen ere. Elkarrondo hartzen dute, Hondarribian ere beste lehiaketa bereiek irabazi zuten, beraz batak ondo jokatu, besteak ere bai, eta biak batera ere ederki. Hirugarren tantoa dugu jokoan, Irastortzak, bota egin arazi, Goikoetxea, eskubiz indartsu, Irastortza. López, ondo Erik. Goikoetxea margarren kuadroan, gehiegi jetxidu pelota hori, kapazpira joan zaio, 2 eta 1, urdinak aurretik. Goikoetxeak eta López egia beti elkarren kontra jokatu dute, bai banakako kinieletan, banakako txapelketetan, eta baita binakako kiniela eta partidetan. Baina hemen Donibane Loizunen elkarrekin jarri dituzte. Eta baita hemendik kanpora jokatzen ari diren beste txapelketa batean ere Osegorren. Ondo ateratu Diegok, López. Beaskoetxea. Eskubiz Irastortza. López. Diego. Goikoetxeak azkarrez atzeratu, normalen kontra Irastortzak ateratu, eta atera egin zaio Goikori sasketik 3 eta 1. Goikoak ez dituen 3 huts egin ditu Iñaki Osa Goikoetxeak. Da erik edarto, aguntetan hor.
Claro, gero Erik Berabe da pelotari bat Lopezek min asko iten duena, ez da, baina Erik Berabe defensan asko jokatu gutzu, ze bere beste bere moruen errez ailegetan da batzera, bai rebesez da, bai eskumia, ez da, kontu zibilibiko dabe. Bentaja, bentzete momentuz urdin edekie. Bi tantokoa, 3-1. Beaskoetxearen sakea Lopez. Irastortza. Bote handia eragin nahi zion. Pelota pixka bat bizitu arte itxaron egin beharko du. Nik uste bai ez, hori peloti hori ez da olako gauza egiteko moduen. Goikoetxea. Azkar Ormarekin nahastu aurretik, Eskubia sartu du. Irastortzak. Lopez. Honek ere Eskubiz. Diego. Berriro txakoan, oso ondo utzitakoa. Tantu, jakin dau, Diego, jakin dau. Imanol nundeuen Lopez eta garbi ikusi da barru botako abena. Bi tanto egin ditu Beaskoetxeak, biak txokoan. Beste biak Goikoetxearen hutsak izan dira. Da horti zabalduen biozu Diego, Ormabetxe peiguel botatu zu, Lau pelotari hauetako 3 Miamiko frontoikoak dira. Eta bestea Diego Daniakoa. Miamikoek berehala hegaldia hartu beharko dute Estatu Batuetara itzultzeko. Diego oraindik baimena badauka beste aste batuz Euskal Herrian gelditzeko. Ia egun bizbein jokatzen ari dira egun hauetan pilotari hauek hemen eta han. Hegoaldean eta iparraldean. Irastortza. Eskubiz. Pelota gurutzatu. Lopez. Ez. Ondo ekin dago, botakorri hartu sartu da, baina nik ustutan lartxoarren oizakola ia pelotia. Berana, zomon denporarik bulta mateko zestuei. Aurreneko pelota beraiek aukeratu dute, Goikoetxeak eta Lopezek. Horrekintxe segi dute aurkariek eta beraiek ere. 7. tantoa, orain arteko pelota bakarrarekin jokatzeko asmoa dute. Goikoetxeak arazoak izan ditu lehendabiziko sakea Diegorik entzeko. Geixiago sakatu beharko du orain. Aukerarik izan ez dezan, orain bai bipareta, tanto. Bai, lehen esan du moruen, Imanol zela jundan aurrera, baina zelako edartu botutzen Ormabile. Hori una, enzaioen 3 botadeuz de dana txarto. Baina partiduen dana barrure. Partiduan 3 errematu egin ditu. Da, pitzu sola pelota gatsa sartu duen, Irutik 3 tanto lortu ditu, oso hasiera ona eman dio Gernikarrak. Bi Gipuzkoar ditugu alde batetik eta bestean Bizkaitar bat eta Lapurtar bat. Favorito Garbixamarrak, Goikoetxea eta Lopez. Hasiera hobea eman diote baina Beaskoetxeak eta Irastortzak. Diegoren sakea. A bera, eta tene hartu. Azpitik Lopezek. Beaskoetxea. Hori txitiko peloti izin da. Dominetan ondan sartute Eukerio kindu tantu amaitzeko, baina hori larra arrizgeti izin da. Irasto zamogoko pelotari batek. Eukingo zu honin beste aukera bat zuz. Da pelotari bat eskumia sandik errazipiniko abena atzien Erikek. Botela ester pelota zailera sartu nahi izan du Diegok. Eta bere aurreneko huts egin du. Gaurko Grand Slameko filan honetan. Iñaki Osa Goikoetxea sakean. Oso sake luzea izan da, lehendabiziko pasa. 4 pasa egin ditzakete. 4 sake bikoitz izango dituzte beraz, baina 5 karrenetik aurrera. Sake bakarrera jokatu beharko dute. Faltaren arriskupean. Erabaki hau bide erdian dago. Batetik lehen pasa libre izaten zen. Gero sake bakarrera ere jokatzen ikusi izan dugu. Bau tartean
Begoen erabakia da. Beaskoetxea, berriz ere sakez zailera sartu. Errebotea arazorik gabe eraman du Lopezek. Apagainean ondo moztu Beaskoetxea, Lopez. Diego. Ondo. Imanol. Aire sartzeko agindu dio, baina ez du horretarako astirik izan Beaskoetxeak. Goiko txikitzeko pelota dauka, kanpora bota du. Kanpo da. Kanpo egin duelakoan, txalo batzuk entzun ditugu hemen Campos Berrin, baina falta egin du eta bera ere harrituta gelditu da. Bai. A ber, Irastotzak eta hona eskatu inda, por si acaso. Hortxe ikusiko dugu. Epaileek ez dute zalantzarik izan, berehala jaso dute besoa. Bai. Kanpon, ezin da. Bai. Marra ikutu ere ez du egin. Bai, baina ikutu esango duzut, hori deuena, kantxatik, kanporako jugado ikutuzu. 6 eta 3, gaur 3 epaile daude, Gernikan bakarra ikusi genuen, baina hemen bat, ere 2, ez, 3. 3 da hemen. Beaskoetxea eta Irastorza 6 eta 3 irabazten ari dira lehen dabiziko setean. Goikoetxea eta Lopezen aurka. Bai. Falta asko ekiparrez. Garbi ikusi da, zestutik urtetiaz batera engaintxe bitzena. 4 eta 6. Lopezek 2 torneo irabazi ditu. Aurtengo uda honetan. Hemen bertan duela astebete, Olaranekin bikote osatuz, Goikoetxea eta Ilere Garairen aurka, eta Markinan ere bere izan zen irabazle, Ormaetxearekin, gaur hemen 3. lortuko balu, 3. aurrelariarekin, izango litzateke Goikoetxearekin, baina horretarako asko falta da, besteak beste aurkariak hobeto hasi direlako. Epaile interu ez da, ingengo altzeo indau, pasa izin dalako, eta gero... Beaskoetxeak ez ez zer, pasa da, ero zer da. Goikoetxearen errebotea eskubiz, Irastortza ere eskubiz, ez du Goiko, pote egin horretik iristeko aukerarik izan, baina gero ze pelota sartu duen eskuba karrarekin nola gelditu duen. Bai, ze pelota txarra izango zen ja Imanol Lopezentzako. Beaskoetxea, erdira atera zaio, eskubiz Imanolek min egin dezake, gainetik pasa Irastortza, atera da, ezker hor maikutu eta tanto. Da goiti pasau zelako pelota, ez goiti pasau zon. Metro eta 80 mutilpuska da Goiko, besoa zabal egin da eta saskiarekin pentsa 3 metrotik gora bai. Baina botea hori baino handiagoa izan da. Hortxe ikusiko dugu errepikapena. Bai, horre, Eldize margatu da denpora asko, Asko harino jumizan eurreruzia. Zazpi tanto egin dituzte Beaskoetxeak eta Irastorzak, 4 baino ez, Goikoetxeak eta Lopezek. Azkeneko hauek, Ormaetxea eta Minbiel izan zituzten aurkari final aurrekoetan eta Aisek gainditu zituzten. 15 eta 8 eta 15 eta 9. Beaskoetxearen sakea luzeegia. Pasak zenbatu egin behar ditugu gaur. 4. aurrera. Sake bakarrera jokatu beharko baitute. Norberak 4 egiten dituenean, jakina. Bigarren sakea izango da. Goiko prest sartzeko. Ezingo du digo kaskorik arriskatu. Hala ere kendu dio. Edartu barrez kendu Lopez. Abiedura handia eman dio pelotari. Okaldi egitera joan da Beaskoetxea. Bai, baina ingantxe bitza da, Nik ustute pelotik ganea Torresako eta indartzu goda hau, Imanolek eta horretik Torresako ganera. Baina alanda guztibe gu izin dugu, Torren ingerraz aprobetxeti hor ikusiko. Solteu izua zea, baina engantxe dute hormabizek. Goizien izango zen, tanto politxe izango zen,
Txapazpian jodu ordea eta boskarrena da Goiko eta Lopezentzat. Ja. Irastortza, Goiko. Erra, oso ona. Eigarren tantoa txapa gainean moztuta lortu du. Mailako aurrelariak. Zuloa barruan ikusi du. Ezin zuen Diego gurutzatu. 9. kuadro inguruan zegoen Erik Irastortza. Eta begia jarri duen tokian jarri du pelota Iñaki Osa Goikoetxeak 6-7. Berdintzeko aukera izango dute. Orain arteko arekatza bakarra aurreneko zenbakian izan dute. Bana ikusi bai ditugu. Irastortza. López, ederra, pelotaka da. Irastortza, bote egin arazi. Goikoetxeak sartzeko aukerarik izan ez dezan. Beaskoetxea. Goiko, indartsu errebotean. Beaskoetxea. Ondo, López. Diego, saiatuko da zerbait egiten, txapa gainean bikain moztutakoa. Bigarren botean hartu du, ea zeharpegi jartzen duen Goikoetxeak. Besoak zabale egita. Da epailik esan dugu, erdiko epailik esan dugu baten datzekuek epizen. Aber, tantu nori motutzen. Urdin eman dute, ea. Urdin eman dabe. Ea, Javier. Txapa gainean oso indartsu moztu du, bote txikia egingo zuen pelota horrek. Bigarrenik, claro, Barres. Bigarrenik izan da. Atzeko epaili ondo. Zuzenean alaxe iruditu zeko guri ere. Saskian sartzeko behar izan duen denboragatik eta bigarrenean izango zela. Eta garbi ikusi da errepikapenean baietz arrazoi zuela atzeko epaileak. 8-6 ez dituzte harrapatu, oraindik aurretik dira Beaskoetxea eta Irastortza. Donibane Loizunen gaude. Campos Berri pelotalekuan Grand Slameko finala jokatzen ari dira. Goikoetxea eta López, Beaskoetxea eta Irastortza. Imanol López. Sartzeko agindu dio Lópezek, ez du sartzerik izan, eta berriro pelota zaila sartu du Lópezek, eta nun jarri gero. Tanto izango da gainera. Zelan, txartu hartu eta zelako tanto indoen gure barik. Bai. Horra honi honestu ikusi eta gizien gure eta botaten honen. Eta apur bat ez bai, baina pelota txarra sartu ondoren. Lehen da bizi sartzeko eskatu dio Goikori. Ez du sartzerik izan, eta gero handik ateratako pelota hori zabaldu eginda. Eta zorua mote egin eta gero errebote ondora joan da 7-8. Pasau ere. Bigarren sakea izango du Goikoetxeak. Bi falta egin ditu. Bi falta ez, bi pasa. Sartu da Diego, bipareta, oraingoa harrapatu Goikoetxeak eta agintzen hasi. Hori txarra hori ezin da, hori badu zara. Zortzina. Ba, ezin da, onago bikote bat ezituzu pelota egitziz, estan ziren gero gatz da eurei harrepetia. Bere burua saldu du Goikoetxeak pelota hori. Harrapatu eta rebotean jarri duenean.
Bigarren berdinketa. Bana egin dute, 8 ditugu orain. Baina honi be argi ibiliko dago, ibilibiko dago Goikok, ze sartuko da, Da, partidu irabazteko hori bideo, sartute bota. Oingo bera hartu kruzatu. Irastortza. Bote ingo dio Lopezi. Bientza txarra pelotari. Goikok ezin. Txarra, gelditu da azkenean bientzat. Bien erdi zen da. Bata ez die zondo aldatu, bitu. Hor ikusten da zeudan, ez dizan konpontzen ondo. Goikoetxe aurrean, Diego Beaskoetxearen sakearen zain. Aurreneko tantoa bereiek egin eta aurre hartu dute markagailuan, geroztik atzetik doaz. Aldeak, baina ez dira hundiak izan, gehienez 3 tanto izan dituzte Beaskoetxeak eta Irastortzak. Diegoren sakea, barruan, López. Ez. Bederatzina. Inork espero ez zuen huts egin du hor. Erik Irastortzak. Eta Lopezen saskiaren ipurdi aldean beste kolore bateko saskia daukala ematen du, Javier. Bai, zera da, zestu igula hain dau, ze izakin jadan ondo dau, baina gero mimbri, osea, ipintuzien aganetik, hori da sintetiko, plastiko morokue, baina ondo behatzen dena barrez, Ez dakin nundik etorri zen hori Mexikotik, ero nundik ikarri bine hortaizik, zestu eta zan dago ondo gehatzen dela, Jo, zelako peloti sartu dugu. Ezker hormala. Horma, baina buruen hostien, Moztu Goikoetxeak eta tanto. 10-9 aurretik dira Goikoetxea eta López. Oso pelota zaila eramandu aurre Irastortzak. Itxatxi eta zetorkion goiti behera. Hor ikusiko behitu buruen, nundoen, Jo. Peloti atzin doia, galdute dau. Urrengoan ez du barkatu. Hau erreze bizen da. Ze itxaroten egon da, nahi guztote apurtxo bat eskerreko hormatik indarrazkoa zetorri eskero, ez duzu ondo kontroletan eta hori pasuzako Irastortzai. Baina pelota, berentzako bastante erreza izin da sartzeko. Altura onera barrez. Goikoetxearen sakea. Diego utzi Irastortzari. Ezker horma ikutu, zabaldu eginda, baina ondo harrapatu du Goikok. Eraman nola edo ala Beaskoetxeak. López, agintzen gorriak. Gora, falta. Bai. Epailea falta eman du. Baina nitzako ontxikusiku, baina nitzako ondo junda, A ber. Ez ezkoan dago, Diego Beaskoetxea bera. Txaparen parean izan txapi ikutuko zen. Hori xeribitu zait, txaparen parean izan zitekeela. Zakit argitzeko modurik izango dugun hortxe. Bai, nik uste baiet, Ikutu igualen gutzo bai. Bai. 11. Goikoetxea eta López entzat. Irastortza. López. Diego 8. Utzi aurrelariak atzelariari, berriro jokoan Beaskoetxea. Aspaldi tantorik egiteko aukerarik ez du izan. Goikok barrura. Irastortza. Menderatu nahian hori tanto izan liteke, baina txapan jodu. Baina nik uste esteko Irastortzak hori zestu ondo, Pelotie, bai 14 kuadrotik eta oin bikusi moruen peloti errebesaz jeusitintzako bera. Horrek esan gure dago estekola ero albuetan, ziku egiten dugu apurtxu bat eta esteko ingerrik. Da manoplan bez igual. Baina peloti errez jeusitintzako.
Lau tanto jarraian egin dituzte gorriek eta 12 eta 9 aurretik dira. Goikoetxa eta López. Iñakiren sakea. Edarki gurutzatu dio Beaskoetxeari. Irastortza. Sartu Goiko. Normali nori peloti errebotea jumisen ja. Beaskoetxea. Arrura ederra doa. Ondo López. Edarki txaron dio pelotari. Sartzeko eskatu dio Iñakiri, orain mina berak egin dezake, ondo Irastortza. Edarki López. Irastortza. Eskubiz min egiteko gogoa du, baina oraindik ez dio neurririk hartu. Hortik ez pasoko. López. Hotela esterra harrapatu du Irastortzak. Ondo pelota txar sartzen ari den Imanol. Hau ere bai. Ez du pasako bote handiarekin. Irastortza, horretan saiatuko da. Goiko sartu. Tanto luzea ari dira jokatzen. Zenbat aterako da pelota hau, nahikoa. Irastortzarentzat, Goiko berriro. Txitxakaren bila. Hori bai. Eraman gote du kanpera joan zaio. Baina tanto bikaina izan da. Bai, tanto beharra. Defensan ondo, atakin ondo, bai bat azen bestie. Eukera eukin da bizen nien, da zenien erartu amaitu dago Goikotxea. Tanto bata besteren atzetik egin dituzte Zumaierrek. Baina euren hartin zan, zertzen dizan, Zumaierrak, eskatu ondo eta fuerte eta, nahi da behar txapelketik irabazi. Ez da izango sarritan elkarrekin aritu direlako. Hori, hau, eske honek txapelketoko, lehen esan du moruen parte batera, galtzen mozu horri erazen da, guk honek irazen nintzen. Horri erazen da dana. Citrus txapelketan, biak Miamikoak izaki, logikaren barruan dago, intendenteak bikoterik indartsuena bidalina izatea txapelketa hartara, baina handik kanpora, nekez. Pentsatuko genuen elkarrekin jarriko zituztenik, bi hauek elkarrekin zirela ikusita 3 kontra jokatu behar aldute, pentsatuko zuen batek baino gehiagok, baina ez biren kontra, maila handiko beste bi pelotariren aurka jakina. Goiko, eskubiz, bikaina errebotea. Bipareta Irastortzak, Goikoetxea. Eraman Irastortzak. Imanol entzat pilota, ia sareraren ondoan. Ezkororma ikutu eta atera da, eutxi dio Irastortzak. Goiko. Diego. Hortik, kapaz da moztueko. Erra, Goikoren errebotea ondo Irastortza. Hortxe dauka. Frontizetik gero eta gertuago, bukatu du. Oin bezartu da, baina ja eskatut eukitzo Irastortzak. Hori peloti bitxiteko izan da. Agintzen ari dira favoritoak, Goikoetxa eta López. Sartu asko egin da emoten peloti, Partidu asko jokatzen ari dira uztail honetan, Javier etorri direnetik, partiduak hemen, partiduak han, hau bukatu eta larun batean Motrikun finala izango dute, igandean Donostian final aurrekoak, asteazkenean Donostiako finalak, egunero ez dut esango jokatzen ari direnik, baina gero abuztuaren bat ere okerezpanago, lehen aipatutako Osegorre edo Po, bietako bateko finalak ere jokatu behar dituzte, eta momentuz ez dirudi nerbioan eta gehiegi antzematen dutenik, fresko daudela ematen du oraindik. Honeko naino nerbio honaz, kinilan da apurtxoa nerbio gazte egiten da, baina ez, fresko torten diez. Pelota bakarrarekin aritu dira orain arte jokatzen. Zepanik irregulari guela apurtu eroseo zeringo zan. Eta horretik ez dute aldatu egiten da bila. Atera duten hau pein berria da. Baina hortxe gehatu diez, berazte jenio gehatu diez da ez da be...
9 eta 8 aurretik. Bentsu, behatzi ingatu dira, ez da mobidu hortik. Goikoetxea, azken tantoren bila lehen da biziko set honetan. Irastorza. Goiko jautzi egin darrapatu du aidean pelotari. Irastorza. López. Zabaldu eginda eta suertez egindakoak eman die lehen seteko azkena. Goikoetxeari eta Lópezi. 15 eta 9. 9tik 15era zuzen joan dira Zumaierrak. Jende asko da beti bezala hemen Donibane Loizungo pelotalekoan. Javier, eta adiskide zahar bat agurtzeko aukera izan duzu. Hain zuzen ere neurketa honen aurretik, Alberrok eta Amatik Inclán eta Valdés Mexikarren aurka jokatu dute. Etxekoak nagusitu dira 2 setetan, eta Daniel Inclán, Mexikarren aurrelaria, zuekin batera aritutako Samuel Inclán handiaren lehen gusua da, eta hortxe aritu zarete kontu zaharrak berrituz. Bai, Samuel Inclán azonaz, da oso posik jatunaz barrez, ikustiaz bakarriz, majo dago, ondo dago, eta hor, lehenko kontu zaharrak ibili gara, gero presente usteaz beren lehen gusue, eta esatzen, oye, chingaos, este fue el que jugó contra mí, da, joder, mira cómo se conserva, eta kontu ekin ibili gara. Baina ibili da, beren berbetan honedeki salau ediez berbetan eurok, eta horri ibili gara, kontutxu konteu, eta politxo, gustora barrez. Zuri, oraindik ez zaizu ahaztuaren kontra Gernikan galdutako partida eura. Ez, etxeta ahaztu ez. Nik ustot barrez irabazten gugitzezela ondo, eta gero... Zentzineten, txikito eta zu? Txikitotan ni, bai, Inclán da Aramburu. Eta, bueno, hor geratzen diez horrek, eta esan du moruen, galdu izan, eta gero nik ez dut uste jokatu zenik finala, ze esan ondo ez da ipal, ezin nire zerrein izan Samuel da, eta esabi jokatu finala beste bat batura pentsatzeo zer. Ez nik uste bertan behera gelitu zela finala. Bertan gelitu zen? Bai. Eta jokatu gabe garaipenen gogoratzen norentzat izan zen, baina neurketa ura etzen jokatu, ez Inclánekin ez Inclánik gabe. Gaur hementxe da, gu ere postu gara ikusteaz, haiek begiz jota daukate iraileko munduko amateur mailako txapelketa. Inclán eta Valdés izango dira Mexikoko ordezkariak, Alberro eta Amati edo Intza horiek Frantziaren izenean arituko dira, eta Espainiaren izenpean jokatuko dutenak Arandika, Ekerika, Iturbide, ez dakit mehatz zeintzu diren une honetan selekzioan dauzkaten pelotariek, baina hautagai nagusiak oietxek izango dira. Irailean jokatuko duten munduko txapelketan. Hemen bien bitartean Campos Berrin gaude. Giro bikaina, jende ugari betiko moduan. Eta goi mailako ikuskizuna dastatzeko esperantzaz etorri dira. Lehen da biziko Seta Goikoetxeak eta Lópezek ondo irabazi dute. Irabazi beharra daukate Beaskoetxeak eta Irastorzak. Hirugarrenera iritsi eta han txapela lortzen saiatzeko. Gutzako oso borit izango litzike, urdinek irabazi dizela oin, emozioa purtsu bat eukitzeko hemen. Eta gero, ondu jogatzen duenak irabazi dizela. Hirugarren zeta. Horretan urtengo da nik ustot bai Beaskotxeak eta bai Irastorzape. Eta saso baten esazikien, ondo da huila partida urdinek, baina erregalotxo batzuk indabez hor, eta zeidak etorriak izganera. 7 eta 4 aurretik joan dira, eta gero aurkariek 11 eta 2 partziala sartu diete. Beaskotxearen zai daude beste hirurak, aldagenetan sartu da. Eta berehala izango dira lau pelotariak jokatzen hasteko prest. Markinan Euskal Federazioak antolatutako zirkuituaren barruan lehen da biziko jardunaldian jokatzen hasi eta berehala pelotakada bat hartu zuen eskuintzangoan Beaskoetxeak.
Eta eskerrak mediku bat, cirujau bat antzen, Josean Alberro, den aipaturiko Unai Alberroren aita, arek puntu batzuk eman zizkion. Eta gaur, frontoian sartu, eta mediku ikusi orduko erakutsi egin dio. Nola gelditu zaion hor baina. Bigarren seta hasi da, Donibane Loizunen Gran Slameko finalean. Oiko gatera du, berriro aurrelari Zumaiarra sartu da jokoan indartsu. Aurrenekoa ezker paretaren kontra lortu du atzean, bat eta huts. Ba, indartzu benetan, eta hau bikoti da gero barrez, pelota bizitzaz minun egiten da bina, baina pelota motelaz mingeio egiten da, zelako indarraekin bizok eta honek errez joatzen da leku bizitatik, bai eskumiaz, bai rebesaz. Eta sartu, dana baino gehiago egiten da, berre, zerren bidan irabazteko, ikusiko, Pelotari osoak dira biak, osoak. Iaia, akatsik ez daukatenak. Baina galdezakete. Eta Easkotxeak eta Irastortzak ere badakite dena oso ondo eginezkero aukerak izan ditzaketela. Hortzi sartu bida txula. Ondo López. Irastortza. Imanol. Jarri du eta hauzi eta guzti Dotore. Sartu du saskian Beaskoetxeak. Eske nun ipinitzen Imanolek, Eskatu Irastortzak. Rebote garbia izango da Goikoetxearentzat. Emandado hau ondorik. Diego. Barrua, rebote ona. Eraman López botea kanpoan. Baina, meditu handiko tantu izin da, Zeran boti ditzu Beaskotxeak rebotetik. Azker Orman Josai gelditu da Imanol. Eta zaila frontiseratu du, baina hortxe daukezue. Gehiegi zabaldu zaio. Eta marraren gainean egin du potea. Bana. Morales bajo xamar izango dira orain Beaskoetxe eta Irastortza. Tantoa egitea zenbat kosta zaien ikusita. Zortzi tanto egin dizkiete jarraian Goikoetxeak eta Lópezek zazpi aurreko setean eta bigarren seteko lehen da bizikoa. Bero dago kanpoan eta baita barruan ere. Horixe esan digute aurreko partida jokatu duten pilotariek. Eta hemendik aurrera etenak izatea normala izango da. Izardiak busti egingo baitu kantxa bin baino gehiagotan. Beaskotxearen bigarren pasa. Goikoetxeak beste bi egin ditu. Diego Beaskoetxea, bigarren set honetako aurreneko tantoa, aurreneko sake izango da Gernikarrarentzat. López. Irastortza. Ni ustote, ez du ikan bizin duela Irastortzak, ero guzti dozeo, egin dauz, este modu batea urte duzuen. López. Rebesez. Beaskoetxea. López. Erdian, ondo Erik. Goikoetxea. Pelota garbia izango da Beaskoetxearentzat.
López, bederatzean. Irastortza. Ai. Zer egin duen Goikok. Partidu Nik uste hasieran. dute, kejetan da bizela urdinek, ez da momentuz ez da gizeitik, Aber zer paseudan. Igual geratu indabilako bat amateke lartxuero. Boti eitzo, da garbi barrez. Zesta moda boti eitzo asko, dekero jausin jago, baina espatxagon jausi, bueno, emongoa bien. Beste pelota bat ateratzeko asmoa dutela ematen du Urdinek, Beaskoetxeak eta Irastortzak. Goikoetxeak partida hasieran pare bat egin ditu, bata txapazpira bota duena eta saskitik atera zaion beste pelota bat, baina arrezkero oso zuzenduta zebilen. Orain eramateko moduko pelota bat gelditu dira eraman gabe. Pieta bat, pelota berria atera dute Urdinek. Final aurrekoan Olaranek eta Etxetok set bat egin zieten Goikoetxeari eta Lopezi. Hirugarrena jokatu eta estu hartu zituzten, 5-3 nagusitu ziren Goiko eta Lopez. Gaur oraingoz aurrenekoa ondo irabazi dute. Atzetik hasi diren arren. Pelota berriarekin, Beaskoetxea sakean. Hirugarren pasa. Goikoetxeari ez dio sartzeko aukerarik eman nahi, eta pelota berriak arriskua izan ohi du. Goikoetxea sartu da. Eta ederki utzi gero luze txokoan. Korri ditzen pelotieri, Ez tekezu denporarik eurrera izen basan asko betu erraze barrapoko zinun, baina zean editzen horret ez tekezu lekurik horri ikusiko garbi. Eskarreko orman zelan doin hori pelotiei. Arrimetan. Ez du barkatu aurrelari gorriak. Eta nik uste lehengo pelota hautsi egin dela. Beste bat atera dute Urdinek eta gorriek ere. Bardina esatzu. Eurena. Urdinek atera berri duten pelota berarekin jokatuko dute. Gorriek bigarren seteko 5. tantua. Donibane Loitzungo, Campos, Berrin gaude, Grand Slameko finala eskaintzen. Irastortza. López. Pipareta kanpora. Kanpora izango zen. Detaileri begira gelditu da Diego. Garbi joan zaio Pipareta kanpora Bizkaitarrari 3-2. Baina garbi, gauza ikusten aportxoa listos pasabiz. Kampo nizan. Listos pasabiz, epaile igual buena motuzu hemen, Goikoetxearen sakearen zai Diego aurrean. Irastortza. López. Beaskoetxeak moztutakoa. Ondo sartu du ezker hormaren kontra Goikoetxeak eta huts orain Erikek. Huts gehiago egiten ari da. Ez da guape gustora Erik nahi deu ausete birabazi. Oso importanti da eurentzako bebarrez. Huts batzu egin ditu.
Irastortzak eta Lopezek berriz. Pelota txarra asko sartu eta iaia utzik ez du egin, Javier. Ez. Eta pelota gatxak Goikotxea besartzen, hor lehenengotan eukin da bez bi palo ero jodez, baina gero partido darra bagit. Palo ez, esaki ez zekontzen izin da, tantu kiten zitzoz. Imanol. Diego Kaztelariari lagundu nahi dio. Erra, pelotaka da. López. Hortxe du Diegok. Hor ez da leugo, ja. Baina zerago listu edan, Jakin da aire esotzo erik eta sartzen badau behintzet, tantu ize inge dekola. Etzen erratxa, paretaren kontra. Ez, pelota gatxa sartu dau. Hor ikusiko, hartu pintxutzo. Bertan, oso pelota gatxa. Hiru eta lau, konfiantza emango dio azkeneko tanto honek Beaskotxeari. Pelotaka da ona jodu aurrena. López behartu. Eta ondoren txokoan ederki bukatu. Txokoan etekin gehiago atera dio Gernikarrak gaur. Hiru tanto txokoan lortu ditu. Eta bipareta hiru aldiz egin du. Aurrenekoa tanto. Bestea bere burua salduta utzi du. Goikotxeak bukatu du gero. Eta hirugarrena kanpora, beraz. Konfiantza gehiago orain arte. Txokoan utzitako pelotetan. Diego. Goikotxeak saskia askatu egin du. Eta aretxen zain daude. Urrengo tantoari ekiteko. Neurketa hau berriro Pauen jokatuko dute, gaurko finala. Goikotxeak eta Lópezek Ormaetxea eta Aliez bigarrena menderatu zituzten final aurrekoan, eta Beaskotxeak eta Irastortzak Olaran eta Loran Aliez. Abuztuaren lehen da biziko egunean jokatuko dute gaurko finaleko lau protagonista hauek. Pauen. Berdinketaren bila Urdinak, Irastortza. López. Beaskotxea. López. Azpitik oso indartsu. Eraman. Irastortzak. Goikotxea. Paretik kendu egin behar izan du Irastortzak. Eraman. Niku indau. A ber, zer datorren oin hortik. Zabalera. Kanpora. Bai. Kanpora. Laura. Kanpora, garbi ikusi da. Zena pike duen eskerreko horma. Apurtxo bat emon behitzo, Junda emoten, hemen txitsak itxeko, baina larregi, motzo. Bana, bina eta launa egin dute bigarren set honetan. Goikotxearen hutsa, pelota asko zabaldu zaio. Eta zuzenean kanpora joan. Beaskotxearen sakea, López. Ederra zegoan. Bai, ze txula hoien, Txula da hoien hori pelotia. Gor utzindo apurtxo bat. Eta pelotazo edarra izen da, Imanol Lópezen da. Ja, da erdi salto kartu dago, Sakea berreskuratu du Iñaki Osa Goikoetxeak. Lehenengo seta berak eta Lópezek irabazi dute bigarrenean. 5-4 aurretik dira gorriak. Irastortza. López. Azkar bota du. Oin begoti ditzo. Oin be, jo.
A ber. Kexu zen, bidarteko atzelaria, Lopezen falta eskatuz. Bai, Lopezek hemetik berak ezin du ikusi, bera pai egon ditu, baina gauza bat askontu ditu dira. Lopezek harin botateko zinali izan da. Zeo zer ikusi duena Irastortzaz. 6-4. Epaileek badute lana gaur. Jokaldi eztabaidagarri bat baino gehiago. Lopez. Irastortza. Bidatzelari indartsuenak hauetxek izango dira gaur egun. Diego Kezin. Pelota erresa. Horre pelota partidu nahi bat irabaziz eta horre pelota sartu midiez. Zin da hainbeste gutzen. Beintzetolago pelota erresak. Azken 3 tantoak Zumaiarrentzat izan dira eta handetxoa lortu dute markagailuan. 7-4. Gurutzatutako sakea, Irastortza. Utzi Goikok, Lopez. Erik. Goiko eskubiz. Erik. Ipareta, tanto. Edarra. 5-7. Edarra tanto atzetik jogota indoena. Ahora, galtu tanto darra da apurtxoate, animo dut esan, urdine. Goikoetxe eta Lopez barrualde hori dena betetzen ari ziren, bien artean. Zuloa zabalean ikusi du, eta bai ederki jarri. Zelan zabaldu den, 5-7. Hemendik aurrera, eslako tanto gehiago, eta bestelako huts gutxiago egin behar dituzte. Beaskoetxeak eta Irastortzak neurketa honi iraulia eman ahal Lopez. Zelako eskapadi hartu duen horreko inde, Oso indartsu Lopezek. Paseo inkutzu. Zulora. Atera da eta Goikoetxeak eraman du. Ez dio aukerarik eman Beaskoetxeari. Irastortza. Ote handiaren bila. Lopez. Nune binitzon, Nune binitzon. Hori da ipini pelotie. Hona geuren hartin ez zetu ondo iken diez. Eta jakin du zeutik Imanol Lopezek amalautik Diego jungo zala aurrera. Ari interpreten, da betu nune binitzon. Oso pelota txarra zen hori. Benetan txarra. Goikoetxeak eta Lopezek 8, Beaskoetxeak eta Irastortzak 5 bigarren setean gaude, lehen da bizikoa, Zumaiarrek irabazi dute. Sake ona. Irastortzak eskubiz. Goikoetxea. Beaskoetxea. Lopez. Haze pelotaka dago ere. Haze pelotaka da. Eraman Diego. Eta tantu, Eta arrapatu ditu ez. Eta zelako tantu, 6 garrena. Elkarri esku eman. Oin bezabien zertuko, eta pentsote saria zeldutzela, o eskoa zeldutzela saria, aber ikusiku. Baina bota itzo, saria jota gero. Saria jota gero, baina hori altzeu da, hori ja, Lehen esan dugu moruen ineko, bainik biarrasko dikita, pentsote tantu batzuetan utzik egiten hasi dizela. 6-8. Beaskoetxeak eta Irastortzak ez diete ihes egiten
Utzi nahi Goikoetxeari eta Lopezi. Lehen da bizi. Sarea ikutu du pelotak alperri zen gero. Goikoetxeak eramatea. Kantxa lehortu dute, berriro jokatzen hasteko prest dira lau protagonistak. Beaskoetxea. Ondo sakatu du. Lopez. Sartzeko eskatu dio Irastortzak aurrelariari. Alaxe egin du Diegok. Lopez. Ondo. Goiko. Pelota oso baztertuta darabilte denek. Lopez. Pelota zaila. Gazalako errez. Goiko. Zabaldu eginda. Zer egiten duen hemen. Bai, askotan, da abixo konbertsazio ibili lehen Samuelaz da. Peloti sartu eta begitu eta hau, eta zenien pasuzako, nun zeus barrio begituzo eta peloti bota ezin dago. Hortxe zabaldu. Hor ikusiko. Hainbeste bider begituzo, lehenengo begituzo. Barrido begitu dituzo, baina peloti kanpun daia. Bederatzi eta 6. No, nediez erregalo egin dizan tantuek, hau ez da horretara galdu. Amargarrenaren bila, Iñaki Osa Goikoetxea. Irastortza. López. Behera egindu pelotak, ondo Diego. Oso partido seguro egiten ari da. Zumaiako atzelaria. Ikotu Irastortzak 10 eta 6. Zeuren lekutik kanpora da, baina meritu guztize bestina da, Ze oso partidu erra da bizkokatzen Zumaiako bizek. Beste pelota bat ateratzeko asmoz dira. Apurtu inda hori be. Iparraldean lehengo astean torneo bat amaitu zen, nazioarteko eslama, hau gran eslama da. Goikoetxea eta Lopez elkarrekin jarri dituzte. Lanak eman zizkieten final aurrekoetan Olaranek eta Etxetok. Baina finala oraingoz ondo bideratu dute. Aurreneko eta 15 eta 9 irabazita. Eta bigarrenean 10 eta 6 lautantoko aldeaz aurretik ditugu. Sindiko dabe, urdine tanto egiten, Ez da gizelan, baina zeo zer bentzeta asmatu inbi dabe. Oda, gero sakiaz lehen honetan etzeko saki ikentzen dizen, baina oin edarto, Espaldi honetan oso ondo ari da gurutzatzen. Begira, ze pelota jada jo duen atzera Lopezek. Nun ipinken duen, Goiko. Bere ederra doa, ondo Irastortza. Goiko katzera, egurrean dabiltza. Txokoan bikain utzitekoa. Hora ez da leuko. Oso ona. Hasieratik bukaera arte, tanto zoragarria jokatu du Iñaki Osa. Goikoetxeak. Eske hone bizok parejan taketa darra diez bizok, Nun sartu tanto bat. Bukaera ona eman dio tantoari aurrelari Zumaiarrak.
Txokoan utzitakoa, bukatu du, ez baita iritsi Goikoetxea 7-11, Zabalera abiatu da aurrena Goiko eta ez du denborarik izan gero. Barrura egin eta bigarren bote egin aurretik pelota harrapatzeko. Urdinak ere, saskira, beste pelota baten bila. Ahí está. Eurena están gorrizen hau biegu. Oso hasiera ona eman diote neurketari Beaskoetxeak eta Irastortzak. Aurreneko setean 6-3 eta 7-4 aurretik ibili dira. Baina euren maila hartu dutenean aurkariek zapaldu egin dituzte lehen seteko bigarren zatian. Pelota berriarekin, ahal balin badu Sardo Adila eskatu dio Imanolek Iñakiri. López. Irastortza. Ipareta erraz harrapatuko du Goikok. Asko aurreratu da Beaskoetxea, baina ezin izan dio Irastortzari lagundu. Okerra aurreko pelotaka da. Bai, olako delantero bati pelota barrizia, sormabizek, ezitzezu harrapau. Jokuka pora, eze bezazia pelotin ganin da, hor ikusiko da, garbi. Hortik ezitzuzu, pentsako beniko el barru gozala, baina ez. Esku denporiaz, eta gero horre peloti horrek, boti beste biten. Tarte handia zabaldu dute Goikoetxeak eta Lopezek 12-7 bigarren setean. Hau irabazten baldin badute akabo. Goikoren sakea. Irastortza. Asko gelditu da, eraman ala ere Goikok. Beaskoetxea. Dipareta, bai. Ederto, kanto edarra. Erdea zai zegoen, epailek zer esango. Arruan egin duela botea eta tantoa Diego Beaskoetxearena izan dela. Hortxe zuen ba, Goikoetxea eta abiatu da, baina azkar egindako jokaldia izaki. Erantzunik gabe gelditu da. Kendu dio sakea Beaskoetxeak Goikoetxeari. López. Irastortza. López. Pelota berria da oraindik. Goikoetxea. Irastortza. Ederra doa. López. Hain bepini, Garetaren kontra. 13-8. Ez dut uste pelotarik galdu ere egin duenik gaur Lópezek eta pelota txarra asko sartu, pelota txarra asko jarri. Danetik egin dugu hori da. Behar bada batzuek eskatuko diote handiagoz jotzea pelota abiadura gehiago ematea. Baina hori pentsetan da jentie, baina horren peloti harindu, Ostantzin, barrukuk esango da hori zelan doien. Neurketa bukatzetik gertu dagoela ematen du. Goikoetxearen sakea. López, hau ere edarki jarritakoa. Ondo Irastortza. Errebesez, azpitik Diego.
Goikoetxearen txaldana orain. Aurrean zuen Diego. Irastortza, moztu. Ze pelota sartu duen Berriro. Goikok eta arrebotean jarri. Imanol. Zazpian. Goikoetxea. Horre ez dugu bueltan. Amalaugarrena, txapa gainean moztuta lortu du. Ia potterik ez egin. Txapa gainean ere. Oso zehaztuta utzi du. Eta begira. Bigarren botea lehen da bizikoaren jarraian egin du. Azken tantoaren bila. Goikoetxea eta López eskuan daukate. Grand Slameko finala. Sake den ederra. Irastortza. Goiko. López. Goikoetxea zazpian. Diego. Eraman, López sartuko da jokoan 8. kuadroan. Irastortza. Ez, buena. Honek ere ona, izan dela iruditu zait. Ezker Orman. Epaile falta eman dute. 15-8 garaipen erosoa Goikoetxearentzat eta Lópezentzat. Bazirudien Javier lehendabiziko tantoak ikusi ditugunean 6-3, 7-4 aurreratu direnean lan gehiago emango zietela, baina azkenean garaipen erraza izan da. Holanda bai, nik bentzote bastante errez irabazi da biela hau txapelketi hau, baina joko asko az demostratu barrez, nik esango nauke asko bai Lópezek jogatu du oso partidu bikaina, eta gero Goikoetxeak azteneko txampan asko jokatu du hor, hemen ikusten du azteneko pelotie, baina ondo izen da, buena izen da. Eskerrik asko. Bueno, jende asko esango du, nola jarri dituzte aurrelari honena eta atzelari honena elkarrekin? Bueno, ipini dute eta txapelketa zion bezala zen, da, bueno, naizta danak onak izate guendez, baina bueno, hor partida jokatu inberda, ez da izenakin jokatzen, hemen kantxan inberda eta amaitu arte ez da partida bukatzen. Aurkariek motivazioa handia dauke, zuen kontra jokatzeko, eta zuek nola motibatzen zarete galtzeko asko daukazu errelakoetan, ez? Bueno, galtzeko partide guztietan, no? Irabaztea joan berda partide guztia, naizta favorito atea edo ez. Gaurko burua partidu irabazti izan. Hasieran ez gebili perfecto, baina bueno, gero partidua bostetik aurre hasi gegu berotzen, da gure ritmo sartu dugu, da bukaera arte gure jokoa iten egon geha. Normalean kontra ditzen zarete Imanol eta biok, baina ikusten da, elkarrekin jokatzen duzuenean ere elkar ondo hartzen duzuela. Bai, argi du, ez, holako atzelai batekin jokatzia, gusto bada, ez, oso segurua, oso ondo itzeitu horrela jakin, da batez ere asko motibatzeko horrela eta oso gustoa behakin jokatziaz. Bueno, txapelketa asko jokatzen ari zarete, hau bukatu Mutriku, Donosti, Paue, ez dakit, nerbilo ez alda galduko? Bueno, egia esan, aurrenengo partidotan, kosta hoita ez pixka ritmo hartzia, eta guain ja ziga ritmo hartzen, da fizikoak ondo sentitzen naiz, eta, guain azkenengo partidua zemoz bukatziteun, da gero ja, behin poko partido bukauta hien batien, miaminaziko gehian iruan. Eta pena emango aldu, hemendik joatek edo? Bai, argi du, ez beti mateu pena hemendik jutia, familiak eta lagatzitu hemen. Baina, bueno, hane familia dakau, da hango lanak inberdia, eta denboraldia ondo juten dan, da lezioik ez da. Eskerrik asko eta zorionak. Bale, zuei. Iñaki Osa Goikoetxearen hitzak izan dira, sari banaketa egiten oraintxe hasiko dira. Imanol Lópezek 3 torneo irabazi ditu. Lehen da bizikoa Donibane Loizunen, hemen bertan
Olaranekin, gero Markinan lortu zuen garaipena Ormaetxearekin, eta gaur 3. aurrelariarekin, Javier, 3. torneoa. Ez da txarto, nik uste horre urte guztietan ona etorri eskero, firmeurik olako temporada bat eki, eta nik ustot txapelketa barrez irabazi duz, baina ondo jokatzen barrez, importanti hori da Iñaki Goikotxeak esotzun, eure hilera kosten jakin apurtxo bat, baina bene rimuen sartzen dizenien ja fizikotik ondo basaz erraz egin dabe hone pelotan. Eta lehen zuk aipatu duzun gauza bat ere aipatu du, argi hitz egiten duela atzetik, agindu, animatu eta horre konfiantza ematen dio horrelariari. Horrek asko moten da konfiantzi, eta barrez eurek txiki-txiki daz fronto baten ikesitxe jokatzen zer esan bez ez da. Nik ustot oso bikote hona egiten da eta gaur egunien nik ez da izelako bikoti hilliken hone irabazteko, baina ez da erreza ipintzen. Olaranek eta Etxetok esan liteke, emaitzari begiratuta lan gehiago eman zidetela final aurrekoan. Set bat irabazi baitzieten, 15 eta 14, eta 3. ere 5 eta 3. Arrastasun handirik gabe nagusitu ziren Goikoetxea eta López. Gaur aurreneko setean kosta zaie martxa hartzea, baina euren jokoa egiten hasi direnean aurkaririk gabe gelditu dira Iñaki Osa Goikoetxea eta Imanol López. Bai, berak esan duen moruen, Goikoetxea, kosten jaki da errimuen sartzen partiduen, baina motorra ondo berotu da binien, eta hone bizok ondo jokatzen askotan esaten du moruen da bizenien, ez da erreza tantu egiten eurei. Eta Irastortza gaur baina hobeto jokatzen ikusi izan dugu, Javier. Bai, askotan, Irastortzan ditzako ez da egin final bat onda, pelotiaz ez da eskumiaz apurtxo bat, mina apurtxo bat egin du, baina Goikoetxean bauko pelotari bati SBS botekorrioa sartzen zintzako ondo. Ez da, eta rebesaz gero, ez da zulorik, eta nik esango nuke, horko ez da izin jakiela, berak ez dominetie, hamen partidu zeo zareteko. Diego Beaskoetxea errematatzeko prest dagoela erakusten aritu zaigu lehen da biziko tantoetan, lortu ditu tanto bikain batzuk, baina laguntza behixiago behartzuen gaur atzean, tanto gehiago egin eta irabazleak estutzeko. Uztaila hasi denetik, jaialdiak antolatzen ari dira hemen, Donibane Loizungo Campos Berrin, aurreko astean torneo bat amaitu zen, nazioarteko eslama, gaurkoa nazioarteko Gram Eslama izan da, eta aurten Irastortza Goikoetxea eta López okerrezpanago azkeneko aldiz gaur ikusiko dituzte hemen, hauen bai, abuztuaren lehenean izango dute finala, eta behar bada arantza ateratzeko aukera orduan izango dute Beaskoetxeak eta Irastortzak. Pelotaleku guztiak ezberdinak dira, partidu guztiak ere alaxe izaten dira, eta esperantza horretan joan beharko dute Diegok eta Erikek bertara. Podiumean koska gorenera igota Goikoetxea eta López, beraxeago Beaskoetxea eta Irastortza irudi honekin utziko zaituztegigu. Eskerrik asko, Javier Alcarazo, urren arte. Bai, urrengo arte da hori bai. Urrengoa datorren igandean izango da Hondarribiko finalekin. Ordura arte, ondo izan!